Haupa, kaixo, bideonen bitartez, saiatuko naiz, orain azaldu berri dizuedan jokurako behar dugun dadoa nola egin erakusten. Horretarako behar dugun material bakarra izango da, horri txuri bat, erregela bat, arkatza, borragoma, gureizak eta pegamentua. Bale, orduan, lehenik eta behin egingo gana izango da, dadoa horrian marraztu. Bale, behin horrelako irudi bat daukazunean, nik egin dituan neurriak izan dira 3 zentimetro, bider 3 zentimetro. Eta garrantzitsua da, 3 lauki hauetan, beste zentimetro bateko, hau marraztea, ondoren laukia moztu eta tolestean iskinak pegatu ahal izateko. Orduan, gutxi gora bera, horrelako editora bat geratu behar zaizue. Orduan, behin marraztuta daukagunean, egin behar den urrengoa izango da moztu. Behin irudia moztuta daukagunean, urrengo urratsa izango da aurpegi guztiak marraztea. Orduan, esan dizuedan bezala, aurpegi hauetako bakoitzean marrazki desberdin bat egingo dugu, nik 6 proposatuko izkizuet, baina bakoitzak nahi dituen marrazkiak egin ditzake. Eta garrantzitsua da, marrazkiak egingo ditugu beti beste aldean. Modu honetan, ez dira ikusiko marraztu ditugun marra hauek. Hona hemen nire proposamenak, nik honako hau marraztu dut. Eguzki bat, lainoa euriarekin, ilargia, oparia, lore bat eta robot bat. Orduan, behin gure marrazkiak egin ditugunean, urrengo urratsa dadoa tolestea izango da, forma ematea. Orduan, esan bezala, saiatuko garena da, marraztu ditugun marra hauek barrurantz gera daitezen. Orduan. Urrengo urratsa pegatzea izango da. Pegatzerako orduan, pegamentua jarri beharko dugu marraztu ditugun solapatxo guzti hauetan. Errazagoa izan dadin, honela jartzen baldin baduzue marraztu duzuena, jarri zuen marrazkiak buruz gora eta eman pegamentua horrela gelditzen diren solapa guztiei.
Eta listo. Bueno, hau da gure gaurko proposamena. Nahi izan ez gero aldez aurretik marrazkiak margotu ditzakezue, politagoa gera dadin. Eta bueno, espero dugu baliagarri izatea eta praktikan jartzea. Agur, ondo izan!